Txorien eta Rock, eguerdion eta ongitorriak, beste behin, zuen saio gogokoenera. Hor baldima, gogokoena izango. Izango da, igual telebista aurrien dausegun osuan da. Baita. Baina, bueno, kontua da gaur hemen zaudetela, Patri eta biok baita ere, eta noski, bi errezeta. Neria nahiko xelebria da. Bueno, xelebria... Xelebria nahiko normala ikuste dut nik hemendik. Ba, zerbait berezia dauka, Patri. Zure harakin begiak ez dizu esaten zerbait ezberdina daola. Oi askoa. Ez, a ver. Bisontea. Bai, bisonte entrekote ekarri du, eta hau oporto era ingo du. Oporto erako, bueno, saltza klasiko bat, sukaldaritzako klasiko bat, eta lagungarri moduan, ba horrelako, bueno, esken aldean bitu patata desente erabiltzen nahi, hauek, nola da, guarniziokoak, baina hauek ingo ditu gaur torneatu ingo ditu. Hau da, arrautza itxura emango diogu erolan, hori aspaldi lehen egiten zan desente, eta ero irugiarrakin, da holan, porruakin, bueno, holan, errezeta potente bat bigarren moduan juteko. Eta lagungarri moduan, Patricia? Ba, lagungarri moduan nik ikusten ez hau potentia izango dela entzaladatxo batekin akompainauko, eta hau erremolatxa, roquefort gaztada, goxua gongo da. Ez da edo zin ensalada izango, zerbait berezia bai. Bueno, bai, baina simplia, ikusiko zu, erresa. Bueno, ba, horrela dijoa gure lehenengo errezeta. Ezurrak eta barazkiak labeko erretilu batean jarri eta 250 gradutan 15 minutuan ingo ditu. Atera, tomatea eta belarru zaintzuak gehitu eta beste 15 minutuan labean izango du. Jarraian, atera, ardo zuria eta oportu ardoa gehitu, murrizten utzi eta ero salda gehituko diogu eta lapiko batean ordu erdiz irakiten izango du. Iragazi eta hartu almidoiarekin loditu. Patatak egiteko, patatai arrotza itxura eman, gurin pixkatekin salteatu, saldarekin estali eta utzi salda murriztu arte. Horri zer gehituko dugu? Gure porrutxo xamurrak eta irugiarra erregozita, dana ondo nazi, eta azkenean entreko eta irinetik pasako du fin moztuta, frigitu eta saltza honekin da guarnizio honekin zerbitzatu. Orduan, hau, bueno, bai, izatezan, pena da, eta egia da, holan, eta entreko eta taraki oso nobleak eta erabiltzen ziren, egia da, itxusienak erolan, xerra finetan moztuta hoi jartzen ziren normalean, baina ni hola entreko eta irinetik eta pasatu eta dalan frigitu eta saltza nik, aukeran, nahi hau, xerra lori bat, pla, eta bere hortan jan. Baina, bueno, badago jente holako saltzan eta maitalea dana, eta, hoientzako, gaurko errezeta. Eta segozuk harakini eskatutza zu hau, o internet bidez eskatu zu? Internetetik, hemen garetu nio, baina ez zeukala justo. Bai, bukatu izitzareak eskaini zian, nuana eta zebra eta hori, baina justo bisontea ez omen zauka. Han zauka baserri xan ez, bere bisonte bilduma da. Ez, gaur egun badago lako web horri bat, eta haragi esotikoak saltzen omen dituzte, Amerikakoak, Asiakoak eta hori. Eta, bueno, interesa baldin baukazue, guri behintzat, noizean behin txokuan eta kuadriakoakin da egiten ditu olakoa, zerbait alderatzeko edo. Nik uste dut hau, zior begiak itzita, lehen ardoakin dagoen gana esaten, Patri. Guk, eskara hortan adituak, eta ardo bat hotza ataratzen badi dute urtekoa, ero txuria, ero ez da izan, ez dakigu identifikatzen. Ez dakigu identifikatzen, orduan, eta honekin, entrago da. Bueno, goxua gongo da hori ziur baietz, eta ez dakit tauze ospatzen gabizen, zizigorrek bisontiak arri zauen aurreko sasoi baten, eta justo nire urte betetzean da, Alberton urte betetzean izan zen. Orduan ez dakit zeusen ospatzen gabizen, baina, bueno, jango. Eta berez, ezagutze dugu, Ipar Amerikan asko jaten darako, edo asko dauzelako, edo bertako irudixa moruan etortan jakolako buruan. Baina berez, Europan bebai baditzugu bisontiak, baditzugu lan arraza desberdinak, eta berez jatorrixa dau Asiako hegoaldean, eta kalkulatzen da 3 milioi urte dela edo, hasi ziela... Bisontiak eta... Bai, bisontiak eta. Orduan, historia luzia. Bueno, gure ezurrak eta gorritu inbar ditugu, hau da, labea 300 jarria baduzu, 300 jarri. Oli horik ez diogu botako, hau erre nahi dugulako, tximurtaldi on bat eman, ez? Eta horrek saporea eta beste sapore batzuk eta altzatuko dizkioni. Orduan, olio gabe 15 minutu labera. Eta bitartean joan naiz, patatei, arrautza itxura, zelan, eskua galdu dut hortan uste dut, Bai. Garai batean, horri biltzen ginen, nokeiten zituen perfektuenak, eta hor, eskumuturrarekin, baduka mugimendu batin behar da. Trukua. Platertxo bat atera. Eta hemen zan. Platertxo bat atera. Bai, platertxo bat, gero hor zurituak. Erditik, gero holan, hemen egia da, gero hau,
azala ondo garbituta badao, erabiltzeko pure bat eiteko, ero, hemen, enabil patata zuritzen, Ze batzuk esago, zen patata azalketzen nahi da. Ez, ari gara patata, hor teknikoki, torneatzen izango zen, eta da, arrautza itxura ematen, eta horrela politiak. Hau, egosita, arraian eta guarnizio izaten zen, guk gaur ingo du moduan, gehiago haragian dako, ze salteatu ingo ditu gurin pixkatekin, eta irugiarrakin da, baratxuri xamurra nahi nituen, baina ez ditut aurkitu eta porro xamurrekin, antzera, zapori ez da berdina, baina... Karo, patata handi bat aukitzen bozu, hori aldozu igual lau zatitan mozu da, eta hori torneatu horre zatixok, ez? Horre errezetan jarri dut, Ero, 10 patata txiki, ero lau bost ertain, orduan? Perfecto. Bisontiakin jarraitxuz, Amerikan iparraldian, zauzen, lehen, milioika eta milioika, baina gero kolono europarrak heldu zienean, da, inzabienean, kriston, sarraskia inzabiena, desagertu inzien pila bat, eta gelditu zien, arriskuan edo, ontxe arraza berreskuratzen dabil, eta dauzean milioi erdi bisonte dauzela kalkulatzen da. Han Buffalo bezala ezagutzen da, Buffalo Bill ezagutuko zuekolako western pelikulatan eta gertzen zana hor bisontiak hiltzen zituztenak, eta hori, daukie tamaina desente, haundixa, baina alatabe bizkorrak die. Korrika oso askarritzen dute, Eragoen esango, ni pentsetan honek animalixo nagixak izango zela, edo ondixak, baina 65 kilometro orduko itzen da korrika. Baina, momentu puntual baten hortara iritsi aldea, 65 kilometro orduko... Egunian ziar estiela ibiltzen. Baina hori, Patri, baitu. Igual inbideko zuzuk txiloe bat hor bisonteak versus zigoriturrieta. Patri, zu... korrika eta esaten duzu zeizula gustatzen. Eta normale poliki joango zara. Baina atzean, tipo bat, holako txapel batekin, whisky atzarekin bere ahotik botaten, eta Winchester batekin apuntatzen tamanean, ziur, zuk uste duzuna baino, korrika gehiago egiten duzula. Arriskua somatzen duzunean, eta estres puntu bat daukasunean, askoz be korrika gehiago egiten duzu, hori argi dau. Argi dau. Eta hori ez, egon gara berbaitzen, Buffalo Billen inguruan, eta hor, Mendebale urruneko mitoan inguruan, eta azkenian horrekin erlazionatzen dugu asko bisonteak, western pelikulak, hor bakeruak ibiltzen ziela, eta hor, pelikulan gatik. Nik uste dut hori, ez dakite romantizismora lotzen dugun edo, baina beti etortzakako olako irudixak burura, ez? Azkenian, horrek ez da azkenien guk bebai, pelikuletatik hartu dugula, ideia horrek, baina gero benetan, etzala hola. Gehiago izango zen Blackboard Mountain. Bakarrik mendian gaixuak eta hotza, eta, Claro, eta bisontien artean hor, zeo zein bider. Baina, alde batetik, pelikula hori ondo dau, beti daukago gizon gogorrak eta zela eta hola, tabakua beti hemen hortzan artean sartuta tabakua eta holanda whiskia eraten da, baina beraien barruan bihotz txikitxo bat eta zeukaten, da oso maitagarriak ere, izan alzir. Pelikula oso gomendagarria, benetan, pelikula ondo da. Bai, pelikula oso ondo da. Orduan, zuk esango zenun, zure western pelikula gustokoena, Brokeback Mountain dela. Ez, 8ekin dantzatzen. Ni asko gustatu zitzaidan pelikula hori, eta negarri nuen bukaeran, beste agertzen danean indio esaten ezaitez joan da, bitu, ipurdia jartzen zen. Hemendik gaur zine kontutan etorri gara. Nik egisa esan, ni akordatzen ez, nire itxitxeak ikusten zitula ETV nolako pelikula westernak eta hemen gure katean izan ditugu urtietan eta urtietan. Nik somatze ditut, faltan. Patri, ni bakizu izan ginela, gainera ez da, zenbat, milioika jarraitzaiek izan ditu honek, nola da? Zeinek? Eloio pelikulak, eta zuzendaria da bikotearen lehen guzua, eta nire esan, Galder, nik pelikula ikusita gero, eta esan, pelikula ikusi baduzue,
hau ere merezi ikusi, ze benetan merezia da, eta zanen, galder, ez da hobeto lan, bakeroen pelikula atiten bauzu, mundu guztiari gustatzen eskila eta ETV bin botako itxustela. Mundu osoa ez da. Eta egisa da, horre diela, 50. hamarkadatik, 80. hamarkadaraino edo horrek pelikulak, ez, geixenak. Eta ez dakit baina, niri azkenak gustatzen jat geixau, zer holan, esaten baztazu, zure western pelikula gustokuena, ez dakit esaten baina, nik horrek Tarantinonak asko gustau jat. Django eta Los Odiosos 8 eta horrek pia gustau jat, ze horre die geixau nik ezagutze ditudan western pelikulak, ze bestiak ez dakit, ez jatitzen neretako behintzat, nere adinerako edo nere gustorako ez jatitzen divertigarriak. Formatua lehengo, ez? Gaina hori lehen gutxikitan beti jolasten duen. Indioak eta bakeroak. Eta ni beti indio nahi nuen izan. Besteak ez zitze. Baina, txikitako jolasako rimuruan jun izan dira. Eta gero, bueno, dano dakigu hor zer, historia benetan zer izan zen, ez? Bazita bufalo guztiak ia akatu zituztela. Eta ez aragitako, baizik eta hau da, azalak eta berreskuratzeko. Eta hor, bueno, hor, gastronomiarekin lotuta, badago artikulu bat oso ondo ona, hitz egiten duela, hori ze jaten zuten, ez? Orduko kolono horiek, ze kolonoak ziren azkenean, eta gero bertako indioek, ze, claro, 700 kilotako, olako katxarro bizote haragian zen euskan, 700 kilo eta oskailua ez zebilen. Ez, orduan itxen zabiena da, lehengo, olako gauzat eizatu, olako kristoneko animalitzarra, eta gero, 700 kiloko animalizia hori, lehengo jaten zabiena zen gibela. Bai, hori hil da zintzen. Hori, bai, hil eta segitxuan gibela. Eta gero, itxen zabiena da, emakumiek batez be, moztu aragisa olako zati finetan, eta jarten zabien lehortzen eguzkitzen, eta lortzen zabien olako sesina edo olako antzeko bat, eurek jerki deitze dotziela, eta gaur egun bebai kontsumitzen dana. Igual ez bisonteana, geixau bebai txalana, baina bai, kontsumitzen da pila bat. Eta lehen, egisa da, askok eta nomadak ziela. Ze urrian bila zoiezen, hori, bisonteak hiltzen olako, herri-zerri joaten ziren, eta olako, karrutan, astuekin, saldixekin, eta olakotan. Orduan, euraen elikadura esan, basikoa. Hartu irina, olako gatxak eta ogixak itxeko, eta olako gaietak edo, kafia, eta gero beba izaukien babarrunak. Hori izan euren menua, eta bisontea tartian. Eizatzen bazuten zerbait, suertea baldin bazuten, zerbait eizatu. Eta zen, plater bat, nik hori ez togura probatzia, euren txorienera. Baina, zemat urte iraute zituen ero? Hori, 10 urte. Laiz eta eizatu goiz horretan, edo indala 9 urte, aukiko zabien jateko, zezauen errezta bat, deitzen zala pemikan, eta pemikama zan, olako aragisa, oso lehortuta eta gero hautsian bilakatuta, itxen zala gantzakin nahasi eta fruitu lehorrekin. Eta itxen zala ez dakit olako pate edo... Estarluz? Bai, zerbait, jantzekua? Bai, baina saldai bota biharrian, Aurra, eta gero gainera itxen zabina da, kontserbatzeko hainbat urtetan, animalixan asalian gorde. Berazan, potentia, intentsua, bixia. Patatak asko zezina patri, bizira honin bat zuten eta jatekoa zan eta elikatu zin. Hori, aukeran izango zen, besterik ez zabenea, baina, ez dakit, gube jateitu gauza batzuk, batzuk esaten dutena, baina hori nola jan alduten. Patatak, dagoeneko itxura eman da, gurin pixka bat hemen, eta hoin gorritu ingo ditu. Salda daukat hemen, eta salda honekin ingo duguna da, botako dugu salda, estali arte eta utziko hemen murrizten. Ezer gabe, salda gabe geratu arte. Eta horrik ero zer gehituko diogu? Gure irugiarra oin xerra finetan jarriko duzu sartei batean erregozten, eta gero porru samurrak. Lehenengo, labekoa, nik ustot, hasi dala gorritzen, eta gehitu behar dugu tomatea eta belarru zaintzua. Kasu honetan, ekarri dut erromeroa eta perrexia. Eskai pixka eta eukin eskero ere, balekoa da. Oin kontu zemen, Patri, zonek saltekoa, Abixo. Eta holan, Mendebalde urruneko azkenengo datua edo, askok daukibe bai, ez dakit buruan edo, Mendebaldeko
herrialdiak, ez? Amerikako estatu batuetako mendebaldeko herrialdiek zirela, askoz be, itxiauak eta matxistauak eta, baina egisa da, emakumeak zaukala, ekialdeko emakumeak, baino, eskubide gehiago, ze normalean izate zituzten lurrak, lurren jabiak ziren, negozioak bai kudeatzen zituzten, eta adibidez, Wyoming izan zen, 1876an, lehengo estatua, emakumeai emoten eskubidea botoa emoteko. Orduan, hortxe, datuak. Oso, no? Interesgarria. Betxu. Eta momentuz, zelan doia errezetia? Ez, errezetia, patatak, egiten. Tomatia. Hau, azkenean, gero izango da, salda bat ingo dugu. Nekin ingo du, salda bat. Aragi salda moduan, hemen berez, beharko genituzke bisontearen ezurrak. Hori ez dugu lortu. Bisontearen ezurrak ez dugu. Baina, behi ezurrak bai, eta esan dago, botako duen tak. Gure erromeroa, persia adarrak, honi, bi buelta, eta labera berriro. Eta jak uste duzu, ja itxasten da zida, eta hori nahi dugu, hau karamelizatu nahi du. Eta gero hemen, ingo duna da, ardo txuria eta oportoa. Azkenean, horrek emango dio zaporea saltza honi. Hori da, gaurko, oporto gabe, oporto erara, zaila itea, ez? Hori da. Hor, Julene bota digun galdera, Patri. Albertok, nabarituko duke, Alberto da espezialista bat, Baina hori, esango dut? Bota. Bagitzu, txorinera lehen hau etorten garela, osagaiak prestatzera, gidoiak eta irakurtzera, kafia hartzera, apurtxo bat berbaitxera. Eta gidoia irakurtzen, Portoko ardauan inguruan, galdera bat oso bitxia pentsau jaten. Eta sakona. Sakona bai, gure Julenek, galdetze duzku. Zigor, begiek itxita dituzula, Errioxako ardo bat eta Portoko ardo bat dastatuko bazenute, bakoitza identifikatzeko gai izango zinakete. Keba, biak ardoak dira. Ardoak dira, biak. Gure Julen, gidoietan aditua. Baina bagizu esan dio dela hori. Eta esan du, nik nuke nabarituko. Julen, oinatareko izkizut biak, eta probatu, eta kolorean ere, Barkatu gure Julen, gure Julen ez da ardotan aditua. Bera da musika popean aditua, eta beste gauzatuan kotillotan da. Baina ardotan, ikusten dugu ezetz. Eta orduan, Portoko ardua, eta ardua izan leikena Errioxakoa, edo txakoli beltz bat, edo Nafarrakoa, oso desberdina ediese. Portoko ardauai prozesuan gaitzakako patxarra. Eta horrek itxen dotzana da, beste puntu bat eman, eta orduan lortzen da edari bat askozbe alkoholikoagoa, dauka graduazioan altuagoa, eta askozbe gozoagoa. Emalike geixau, whisky bat, edo lako ardo oso gozo bat, oso ondua, ardo beltz bat baino. Gukor, Madeiran aukera, ez da berdina, baina antzekotasuna bada. Hor ja, ni batero beste emango, ni neuk horretan nena izaitu, agian enuke armatuko, baina denborak, gurrean zenbat, dana, ez dukat zekusirik orduan. Ez dukat zekusirik. Irugia hemen botatzeko, Patri, oli horik ez bota emezez. Hemen, bera bakarrik botako digu, eta hemen ingo duguna da, hau, fregitu ingo dugu, eta bertan botako itxugu gure porru xamurrak, ondo txikituta. Oso ondo. Hau itxen da, Portugaleko ardoa hau, Portoko ardoa itxen da, iparraldian, Portugalen iparraldian, Douro holan inguruan, eta orduan, Porton da oso tipikoa. Eta 15-16 mendien bitartian sortu zen, azkenean ardauak gehiago, denbora gehiago irauteko, ez? Alkola gitzen gehiago? Hori da, ezetasun maila desberdina bebai jasateko. Orduan oso nazan, itxasontzisek eta, munduan zehar erueteko. Eta gero, egon zen horako gabezia bat, ze Inglaterra eta Frantzia gerran hasi ziren, 1678an, eta egon zen eskazia. Eta orduan, ingelesak Portugalera joan ziren, ardo hau deskubritxu zabien, eta orduan bilargatu zen, gehiago famatua internazionalki. Baina ordura arte, bakarrik hor egon zen. Eta alatabe, Porto ardauan inguruan dauz, 3 desberdin. Lehena da, Rubi Porti, eta hori da gaztiena, edo igual freskuena, daukana gehiago frutan zaporia. Gero dago beste bat. Urtekoak eta izan zelan, urtekoak, gero lako zerbait. Baina... Desberdin duko zen. Ez daukaz zer ikusirik, baina alderatuz pixkat, baina ez daukaz zer ikusirik. Gero dago beste bat, Tuani, Porto,
Eta horrek dauko geixa, bueno, da, ondu haua, itxen da, egurrezko upeletan, eta horrek dauka geixau zaporia estixana, intxaurrana, karameluana, da askoz be geixau gozu haua. Eta gero ja dau, askoz be ondu haua dana, dala vintage. Vintage porto edo vintage porto. Eta dauka zahartzaro prozesu askoz be altu haua. Ni eixa esan, Porton egon nintzenean, 2019ko udan egon nintzen, eta joan nintzen, tipikoa da nolako upategi batera bisitan eta niri ez jaten bape guztau, horregatik, ez? Pentsatzen hauen salako, guk eraten dugun moruan ardua, janarixa laguntzeko. Hau da ondoren gehiago, postrerako. Hori, patxar bat hartzen, berrandi bat hartzen baduzu moduan, eserita, lasai. Hori da, postriakin jateko, kafian ostian, hemen patxarran jaten dugun bezala, edo horako, bai. Ni neu, esan hori, probatu eta bada, jendea, oso salea dara, baina esaten txipa aldatu behar duzu. Ez zoaz eratera ardo bat. Da, beste zerbait. Orduan, horrela hartuta, eta, kontutan izan da, ni patxar salea enaizela, orduan... Han egoten ziren, Porton eta, zeusen, pila bat taberna itxen zituztera koktelak eta horrekin, Porto tonik, eta Porto kola freskagarriakin, da holako gauzak itxen zituztenak. Orduan, geixau, eurak bebai, badakixe, arduakin baino, eraten dela geixau, hori, kopa bezala. Oso, no? Esan ezagun. Bueno, lagunok, Patri, utzi mardu labekoa, beste 10 minutu erolan gorritzen, aterako du, eta eroia bai botako diogu, ardo txuria eta Porto, salda bebaik ero botako diogu. Hau erregosten, hau dagoeneko eukingo duna da, ezer gabe buiaka, mesedez lagundu, eta orduan, hau ona gehituko dugu. Gure irugiarra eta porro xamurrak. Gero, hemen, bi buelta, eta guarnizia listi izango zen. Eta ero, xerratxoa, 100 gramoko xerrak erolan atako ditugu, irinetik pasatu, frijitu, eta ero, saltza honekin zerbitzatu. Baina, oraindik denbora dukagu, zu ezegi hor lasai, eta orain txegatoz. Dagoeneko, hor karamelizatzen hasi zaigu, karamelatzen, eta ja, hau da, garaia, bestea, porruak eta erregozita dauzkagu, labean nik hor norbait buiaka daukadala uste dut, eta sartaia berabiliko behitu, hemen gorrituko ditut gure entrekot pusketak, eta lan ez dugu zikinduko beste ezer katxarrari niko zikintzen dugu bai, zango duzu, errazoia. Jo, usaina goxua dago. Bai, honi, botako diguna da, gatz pixkat, piperbeltza, eta guarnizioa, haragi batzen, holaen bakarrik jateko ere, Patri, bai. Goxua dau, baina, holako... Goxua. Eta labekoa oin atarako dut, hau, txiko dut hemen geroko, hau hemen, hau hemen, eta hemen ingo duena da, itxatzi dien gauza guztiak eta egurra eman, honek, gaur egungo erretilu hauek, gero gainera indukzio gainean jarri aldira. Aurreko da badie. Eta gero gainera, lehen zadosuna ez hori, garbitziana eta nik askotan bidixuak eta igotza ditudanez, jendeak ez da, eske, da aukitzu zu, garbi, ez dakizer, eta telebistan egisa da, ezin dugula, azkenian saioa, emanen bida ez, baina nik hori, benetan, lagunei eta kosinatzen ez dauen jendiai, kosinatzen dozun einean garbitxu bida sukaldia. Jun garbitzen denbora. Kosinatzen dozula zerregin batekin, garbitxu. Eta holan aukiko zu sukaldia. Bukatzen dozu eta sukaldia isa garbixa daukotzu. Eta nik hori antzen bat dut, bikotiak ez dago asko kosinatzen. Kosinatzen da denin bakoitzean. Naiz eta pasta entzalada bat izan. Baina ez dakizu nola usten da sukaldia, nik ez dut, baina zein jozu pasta entzalada bat edo amalaundako ez da itxore baskaixa lehen jaunartzeana. Nolako azaren, Patri. Ez duzu exageratzen pixka bat. Lagunek eta zuk, ez duzu ikusten batzuk diela garbitxu hauak eta beste batzuk diela geixau desastre, Nire lagunak garbitzen hasten da. Bai? Ja, ez daukanean ezer kosinatzeko barduz, ez dauka sarteirik, danak gastatu ditut, danak arraskan daude. Ja, mendia egiten duenean, orduan hasten da, ordura arte, gaina, honek gauzak, egun batetik beste uste maituzu, baina ur pixkatekin gero beratzen, hor itxatzita daun askatzen da, orduan, lasai, gero beratzen usten dut. Gaina holan konbentzitu desateizu, Nik hori lagun bat naukan berdina, baina labaduriakin.
eta Madrilera joan zan bizitzera, pixu batera erostien, da, ez, ostiraletan, hor, merkaiora joaten naz, kaltzontzioak erostera, ez dauzkat, eta, bueno, ostiraletan joaten, baina noixian behin, astuitzen jakonian holako garbigailua eta jartzea da, bueno, joaten naz, erosten dut, eta... Serio? Hori, benetan ez dut, 24 urtekin. Berez, Gaztia san, ontsa espero dugu aldatzia. Edo igual kantzontzio pila badauzkaia da, ja. Aitzen jako, ja. Baina, bueno, hori, ez itxoin, dana zikin egoti arte garbitzeko, eta kosinatzen duzuen ala, hori, alba da. Eta naiz eta beratzen utzi, momentuan garbitzen baduzue, hobeto askatzen da. Bueno, hemen, salda, estali arte bakarrik, hau hemen, eta, hau, iskina ontara, eta hor utziko dugu ordu erdiz egiten. Gero ingo duguna da, barazkiak eta ez ditu birrinduko. Hau izango da saltza, iragazi ingo dugu. Iragazi eta hemen daukat arto almidoia. Arto almidoiarekin loditu, eta gero izango da, bueno, hauek, horti pasatu, frejitu eta hori. Patri, nik lanak aurreratu ditut, hau egin daukat, bai. Ez da hau izango ba. Hori da, bai, lapiko ondia jarri du lehen, eta hemen daukat dagoeneko, hor daukadan berdina, baina bakarrik hori itxoiten iragazteko, jarriko horrela, eta hemendik. Horre bat gaia beste kolore bat... Hau onda 45 minutu hemen ploplo egiten. Horra gaina dauken kolagenoakin gero distira, gorputza, ez? Usai ikusgarria, behintzat bai. Eta hori duguna da, hori, irakiten jarriko du, eta harto almidoi pixkatekin... Potoldu ingo da. Era bat, hau kenduko du, hau itziko du hemen. Eta harto almidoia erabiltzeko, bakizu, harto almidoia, ur hotza, hemen bota, ur hotzetan disolbatu, eta gero, bota, loitu nahi duzuen likidoa irakiten. Batzuk ura, ero ardoa ero bota daldiozu, Gero kontutan izan da, irakiten utzi behar duzuela, hor pixkatea. Orduan, ur hotza, eta gero eskalopeak egitean jungo niz. Oso, no? Lehen jau berba porto ardua iburuz. Eta ointxe ingo berba beste edari batei buruz. Hementxe, modan jarri izan hau indala urte batzuk, eta ointxe indarrak galtzen da bi. Zein? Eta da... Konbutxa. Ez. Euskal garagardoa, edo garagardo artisaua. Bai? Jetxin? Bai, jetxin da, apurtxo bat, hori oso modan egon zen, ez dakit... Biteli, herri bakoitzean bi hiru artisa bardo zeuden, ero garagardo zeuden. Bai, danak holan bizitzeko, etzan posible do. Izango zan, zaratabe, Euskal Herrixan garagardo pila bat eraten da, jende gaztian inguru, jende gaztian artean gainera, ardua baino geixau, baina gauzia da, ekoizla hundixek daukiela, bueno, merkatu dana hartuta, gainera dauzke tratuak eta haundixak presioan konpetitzia, bueno, saia da. Zezke gisa da, bueno, oso merkia diela eta garagardo artisauak, purtxo bat garestixauak. Berez, bueno, hor txedabiz lehiatzen. Eta oindala gutxi, egon zen, Baskulinei Centerren, eda, bihar sumit izeneko topaketa bat, eta bertan egon ziren, horrei buruz berba itxen, ez? Garagardo artisaua, Euskal Herrixan, ze estrategia erabili. Bertan izan ziren Oscar Saenz, Baskland Brioetik, eta Igor Berrioz Meta edabeatik. Eta, bueno, bertan egon ziren horrek gauzak eta lantzen. Egisa da, munduan, holan, portzentaietan eta berbetan, 89% da, garagardoa, produkzioa hunditakoa, eta bakarrik 1% da artisau garagardoa. 1% bakarrik? 1%, bai. Ostra. Kontsumitzaile kopuruan. Beraz, bada pila bat, eta da oso txikia kopurua. Da, zuk esan duzuna, lehen herridanetan basauzen bi edo hiru da, azten zinoan proiektu desberdinak, eta ontxe irauten da biena die, gutxi hau. Hombre, normala. Baina hori guk esaten genuen, ez da merkaturik denentzako. Ez da merkaturik, eta batzuk apostu handiak egin da, eta hori, eta pena da, ez, beti, eta garagardo honak egon da, baina horren zabalda da. Eta nik uste dela kultura falta, bai, ez? Ze igual gero guk ez ditxu gain beste kontsumitzen, igual guk gehiago gara, jarri azu kaina bat edo zurito bat horrek grifotakoa. Ni naiz, gustatzen zait, Eta artisauak nik, holan edatekotan, bestietatik kaina bat edo zurito bat, edan leike ez dakidatzalde baten lau,
Ja, hau, noizean behin junda. Bestietan bateraten dut, eta nahiko segisa da graduazioaten eta altuago diela, saporia bebai daukiela, apurtxo bat berezi xaua, eta nire esko gustatzen gate, ipak eta horan mota desberdinak. Baina bai, kultura falta, antzematen da topaketa honetetik. Eta hori, lehen ezagutzen da, azkenean, merkatuan, hobeto jotzen da bestiaz, margena handixagoa da daike. Eta eran errezagoa dira, esan dezagun, ez? Hori da, azkenean... Lehunauak, azkenean. Patri, Porto Ardotaz izan dugu, na? Bat, egunen noizean behin edateko, ero holan, ez? Holan edateko. Baina botila bat ez duzu bukatuko egun baten. Zein? Porto, ez Garagardoana. Hori, Porto Arduakin alderatuz, hori, zuzoi ez bikotiakin da afaltzen, eta eskatze duzu ardo botila bat, eta igual erango zu botila bat bixon artean. Ez? Ardo, bai, txakoli botila batena, bai. Bale, hori bai. Erango zu. Uste nuen, Porto Ardoa. Hori, lehengo platerakin, bigarren platerakin da, erango zu. Bai, bien artean da Baskari batekin nik uste baiet. Igual sobrako jatzu apurtxo bat, edo bikoten batei sobrako jako, baina, erateko normala da, baina Porto Ardo bat ez. Ez. Eta holaxe, gara gogorakin nik pentsatot bertina pasatzen dela. Ikusi zuen, hor, bitxea da, arategietara jute zatenean, da guri ere, holan, ostelaritza badago, zegoen atal bat, aragia eta nola moztu, eta berez, zu normaliko zen duen, hemendik arantza moztuko zuen. Eta arategietan alderantziz ikusten zuen, kontua da, nik labana ez duela ondo zorroztu, eta orduan, hemen pixka burrukan ibili naiz berarekin, baina, eiteko prozedura berdina. Gatza, piperbeltza, eta gure saltza egin da gongo zan, guarnizio egin daukagu, eta egin bakarri falta zaigu. Hau gatza eta piperbeltzago da, irinetik pasa, frigitu, eta gero saltza gainetik botata zerbitzatu. Ez da saltzan ez dugu sartuko. Osea, hau izango zan beste haragi bat, beste atal bat, baina entrekota, hau gutxi egin daulan, buelta eta buelta, ez da zetan egosi behar gero saltzarekin. Orduan hartu eta jarriko dugu gero. Plater batian, eta jatera, orduan hemen, olio txorrosta daun bat, eta frigitu ingo ditu, ez ditugu plantxan ingo, frigituta, Beraz olio desente, eta... Eta egurra emango diot, zeke nahi duena da, gorritu bat ematea besterik ez. Irina... Eta irinetik espada bai, horan plantxa ditzen bozu? Bai, baina honek beste geruzatxo bat utziko dio, gainean. Orduan, gero, saltza kontua dauzkagunez gainetik, hobeto itzatziko zaio irina esan dezagun. Vale, perfecto. Eta oin, behar dudana da, hori, bi plater. Bat, egin da aterateko, eta beste bai aurkezteko gure bisontea, orain telebista jarri duzunok, hau bisonte entrekota da. Hau, zerbitzatzeko? Amerikako bisonte, baina hori, saltzen dute, Amerikako bisonte... Eixa da, lehen esan dugula, Europan eta arrazak badauzela bisontianak, ez dakit igual, astegixetan egongo dien jateko. Igual izango die basatixak eixen bat, ez? Idearik ez. Baina nik uste dut, seguro astegi, egongo gala, etxerako saltzeko eta edateko. Ui ama, hemen atarako zu aragixa? Bai, papel gabe. Papel barik? Bale. Mongo diot hemen berotu harin bat. Eskerrezko. Eta, bitu, hau, egia esan, guarnizio moduan ondo da, baina gero, zukingo duzuna ere. Bai, egisa da. Gusto joten duela honekin. Ez dakit, lehenko plater bezala, edo guarnizio bezala, baina niri menuen bat pentsatzen gat behitxo. Lehen esan dugun, Euskal Garagardo artisau on bat. Bai. Gero entzalada lehenko plater bezala, eta gero bisontia. Bai. Pose bat faltagaku, baina, indala gutxi taldekide baten urte betetze izan danez hor dauku gaietatxo batzuk, egarri itxunak. Beraz, eba haukau menua. Bai, berrota bat urte euskaria, Nola doan urtea, nola doazten aurrera, Berroita bat? Bai, hori ematen du behintzat. Igual gehiago dauzka, baina... Hoi dino. Ez dakit, hortik asko gehiago ez ditu izango, gazte dago. Kirolari, baina... Goi mailako kirolaria da. Oso gutxi bukatu dute behobia bere tokian, hori batzuen aukera bakarri da, Eta esan, nik hori berakin duena behobian, nik ez dut inoiz. Ez dut lortu hori egitea.
Zuk indozu korrik abeo behan. Nire lehenengo lasterketa holan garrantzitsu genuena, 14 urtekin Santurtzitik Bilbora. Eta bigarrena, Behobia izan zen, handi, ez da izan bat urte gehiago. Zarautzeko cross mistoa, eta gero Behobia... Indozu Costa Trail, hori nire... Ez Costa Trail ez dut. Ez, hori politxa da. Nik nauen behin, baina... Eta? Umiendako 5 kilometroko martxa. Familixendako zana. Neikua die, 5 kilometro, Patri. Badi, Ze jartzen digu hor, gure lankideak, Patri? Irakurri aldia zu? Krokodiloak bezala bisontea noiz sartu guretan. Ez dut ulertzen. Nik ez da. Hau eta dautzen dik, eta sartzen dako. Eskerrik asko, Patri. Uste nuen sardeskak eta atara dituzula. Bueno, hemen daukazue, gure, eta gu bisontea erabili dugu, baina hemen trekotarekin, azpizunaren puntekin, erolako edozein aragekin, xerra batekin, indezakezuen platera, gure bisontea Oporto erara, Oporto saltzarekin. Hala ba. Biteli? Iturrieta. Ina batero utzikot. Aprauko, lehenko bisontia. Ia identifikatzen dugun txala edo bisontia da. Baina hemen Oporto saltzatu gozo, Patri. Ez du solan. Goxua, patatako sondo torneatuta. Bai. Artisasa. Oin eskua galdu dut, baina lehen, egiten genituen olakoak. Egunero, egin barzan, hau zen eguneroko lan bat. Bai. Ze azkenen guarnizio beti inbarzien. Baina, bueno, kontu zaharrak edo. Bai, nik honekin jarraitzen dut. Nik ensala gana edo. Ba, ontsa gatoz. Ba hori lehengo platera falta jaku, eta zigorrek bisontia egin jau, eta nik ingot entxalada bat oso simplia dana. Bai. Osagaiak, 1, 2, 3, 4. Ospinolioa kontatzen badugu, 5, 6, 7. Bueno, baina, bueno, lau osagaiak baina, simplia ez da, bere lana eta bere berezitasunak izango ditu. Bai, ontsa kontako zut. Erremolatxa zuritu, zatitu, eta ingo labian 30 minutu 180 graduan. Eta gero ingo bentsala da, errukula, rokefort gazta, intxaurrak, eta ingo ospinolioa bat, Modena ospinakin. Eta gero Modena ospina, bueno, hemen, etxekua, eta nik gero ekarriot krema apurtxo bat, hori gainetik joateko. Hemen txorin ezaguelako, eta betxo, 3 urte dira, daroiet, txorin hau da, 3. urtia, eta hor egonda, urtietan da urtea, ez dugu erabili da esan dut, bueno, ba, igual eman biho gajako irteeratxo bat. Nien ez krema salia bat ere, zeitzki gustatzen baina bat ere. Ni besta ez daukatu itxurarik, gainera, akordatzen az, oindala urte batzuk, geixau izan zen, 2008, modan jarri zen da jatetxe danak erabiltzen zabien, plater danen gainean, gero, gainera bebai, plateretan eta marrasteko, marraskixak eta iteko. Gure garaian, eta oso polilla geratzen da, hori bai dala, da, olioa, oliba-olioa, eta gero Modena pixkat, eta gutxi nazi, ez da naztu behar, eta gero geratzen dira hori bolatxoa moduan, oliotan bolatxo beltz batzuk, eta plater txuri baten gainean oso polilla geratzen zen. Eta hori, basan asko, bueno, baguntzeko ensalada, baina gero eskina batean iten zen marrazki bat, eta geratzen ziren, bolatxo beltz horiek horri inguruan, horako malko bat eginda ero horako marrazki batekin, eta polilla esan, eta gaina, bagondu iten zuen platera, ez? Ni beste krema horiek, eta modan jarri zen, eta gaur egun oraindik pila bada. Nik gaur egun ez dituta inbeste ikusten, Ez, baina salgai behintzat. Salgai bai. Danenak, gaina, pila ezberdinak, eta... Salgai bai. Erremolatxa, oitxuta gau, supermerkatuen eta ikustia egositxa datorrena, eta horrek kolore pila soltatzen dau, gordinak bai, pila bat. Hau, kolorante bezala normalien erabiltzen da naturan eta, bueno, ulertzen dut segatik. Alatabe, gero hau, urata xaboiakin, kanpora doia, Nik enekina da, erremolatxa janda edo, gertatu aldala, eta nik ez dut uste, nik erremolatxa jaten dut, gernua eta gorozkiak kolore larroxa hartu dezaketela.
Neriek ez. Neriak ez. Gertatzen dala hori, hori irakurri dut, bai, eta hori dala beturia fenomenoen izena, beturia deitzen da, ez da kaltegarria noski, azkenean, ni bai, egia da, zainzuria jate itxuzunean, pixa ikera juteza, eta usaila zainzuria hona dago. Bakizu hori genetikoa dala. Bai, Eta pertsona batzuk daukiela gaitasuna hori usai konkretu hori usaitzeko, eta beste batzuk ez nik, da gainera zainzuria jate ditut pila bat, bai. Ez. Vale. Baina, ez duzu usaintzen, ero ez duzu usain hori botatzen da... Ez dut usaintzen. Enaz gai, botatzen dut, igual bikotiako gaur, horrek jandozu, ez. Baina bai, nik ez daukat gaitasunik hori usaintzeko. Nik kolonian eta hori ez, erremolatxana ez, badakit erabiltzen dela, pastari kolore gorrixa da emateko, hainbat minokiak erina dituzue, errezeta pila batean, koloratzaile moduan, enekiena da, odol faltsua eroiteko erabili aldala. Nik hori ez dute... Gau baltza izan da nontxe azte pare baten... Hori jarri dute, gau baltzean odol faltsua egiteko balio du. Nik pentsatu dut, igual, garai baten emakumiek edo ez dakit paintzeko erabiliko zabien, karo, makiajerik lehen baserri xeden eta etzala egongo, ez hori asmatzen nabil, Baina ez dakit hau erabiliko zabien, ez dakit aputxo bat olan hemen txomatuko... Baina gara horietan txuri jutea modan zan, txuria. Ja, baina Espainetan. Espainiak uste duzu hemen baserritan da margotzen zela. Ez dakit. Batean bat igual, baina auskalo. Hemen txe, erremolatxa, hemen utzi dugu ara gixan mosten gabizen bezala edo. Eta hau, 180 graduan, 30 minutu. Hor, aragi vegetaletan eta egiten direnean daulakoak, erremolatxa joaten da, batez ere kolore gorriska ematen diolako, eta horrekin horako aragi faltsu itxura ematen dut, erremolatxa bai izaten da horako osagai ohiko bat, eta gero, hemen aipatu izan dugu behin baino gehiagotan, kirolarien artean modan dagoen barazki bada, tuberkuloa da, berez, eta, azukrazko euskal, eta Euskal Herrian, Araban, azukretarako erremolatxa pila bat erabiltzen da. Gaur egun, antza, konsumitzen den azukraren 20% erremolatxoa jatorriti dator. 20%? Bai, bestea kainaberatik, gehiena kainaberakoa da, baina erremolatxatik, eta hemen, Araban bertan dauzkagu, olako zelai eta hortu erraldoiak erremolatxakin, eta dena azukretarako da. Bai, eta egisa da, garai baten, hemen behintzat erabiltzen zala, animalixei eta jana emoteko. Gure etxean jan izan duen zala da, baina, behizan dago. Hori da, baina, noixan behin bai erabiltzen zala. Berez, hemen txe, entzala dago ezakite jendeak ingo zauen. Baina ikusten duzue, koloreia, larroxka gainera gaztak eta den hartzen dauela, kolore transferentzia badago, eta hementxe jarriko gure Roquefort gazta, izan lehiko olako gorgonzola bat, hauntz gazta bat olan ondua guztatu batzuena, olan, gazta bat, saporiakin. Ze gainera, olako sapore daude, euskozunean barazkixak, gozuak, kalabasa moruen, erremolatxa, nik, etxekolanak egin ditxu dela. Ja. Eta hemen atara dana. Zein dio, labe hori behiratu inbarra, konpontzera, holako pusketa handia sartu dituzu, eta hor barruan ipotxen batero omen da, ez, hola xe, ura pila badaukabe bai erremolatxak, eta orduan, mozten dozunean, horreti da. Ez da labea gexi da, eskerrak abixatu dira, zula bestela, ja, laguneko. Zelako simurtuta ataratzen dan, eta holako zati batzuk barrura, eta gure entzalada. Hau, gibela garbitzeko eta behi, uste dut horre medikuntza naturalean da, erabiltzen da, erremolatxa gibela garbitzeko ona omen dala. Betu. Eta nik esatizu, gehien bat gaur egun, zuku moduan, badakit, resistentzia, hobetzen duelako, txirrindularitza munduan oso modan dago, lasterketa bukatuta ero, erremolatxa, azukrea badauzkala badakigu, baina hortik aurrera gainerako onura pila bat ematen dizkigu, eta hor, baina hain dute, lehen zan irabiatu bat hartu hartzen duen oso erremolatxana, eta egun hori eranin behar da. Boin indute, hautzean eroan pastillatxoetan da saltzen dute, eta... Ondo inbiotu, ez dela gero, jendeak bronka botatu, ez da, zenik etxean beti, olixua, ospina eta gatza. Baina, ordena da, ospina? Segatik. Nire etxean da gatza, olioa eta ospina. Berez esaten dabe, olixua lelena ez, nik beti botatzutat olixua lelena, baina olixua ez, ze bestela, itxen dau, txirrist, ospina. Eta ospina botatzen bai lehena erreiten du, ostoa.
Hala, mutil. Jarriko nik uroten bosua. Horra, azkenean, ez teoriak eta bakoitzak, eta niri zenbatek esateko, zu nola, nik neuk hola niten dut, beti etxean hola nekusi dolako, ohitura hori hartu dut, eta gero... Berez honena izango zan, olako pototxo baten sartzia, dana mugitzia, eta hori bertan botatia. Baina, bueno, ez haitxez erotu. Erotu eskare egin behar. Dana toki berdinera doa, eta... Bueno, hortan ez nagoa doz, ni baraz jateko lan ordena bat itxeitxu danean olako, imagineu, pokebola bakitu zein dan, ez? Toki berdinera ulertzen du berdina esan dut, sabelera doa dena. Baina nik itxeutenian hori pokebowl, zela arroza eta gero izokina, aguakatea eta hola nosagai desberdinak. Da niri gustatzen jato lan jatia, hasta temendik, holan fin. Esto es bueno, azten dana, ez? Nire mutia jaten dau, txakurra izango esan dana, dana holan, gaine itxat. Egun batean, bizeni, bello, deitu dioso, zikina, katxarruak eta zikinen dituela, txakur baten moduan jaten da, hau da maitasuna, hau da konfidantza zure bikotearekiko. Claro. Hemen espadago lako... Ez da utxorien ikusten. Hau da, nire terapia lanak da, nire psikologia lanak. Ez, baina egisa da, orduan, berak jaten dau, landana nahazitxa. Eta lo, zurrungak, asko? Ez da bitxen, da pertsona da, eta guapua da, eta dana perfecto. Bai, katxarreriana eta pokebolak izan ez. Beste dana, perfectoa. Beste dana, txarrak enduta. Hori da, bilok, zara, txarrak enduta dana ondo. Hori da, hemen txe, zerbitzauko hau. Entxaladatxoa hau, eta gero behitu. Jarriko zau gainetik. Gazta apurtxo bat gehi hau. Vale. Hau da, raziokoa, olako tapatxo bat izango zana. Razioa, gero beste lau platerratzetik joan. Karo, razioa, bi iru sarrera. Gero, hau daukau, eta gero, alesek ekarri ditxun, 58 gaietak. Zazpi, parkatu. Zazpi? Bai, bat ez da nor, baina horrek usi dut kaia ezagutxo bat ni ez, Eta hori bota bat izu, Bai, hori bota betzat. Zuk nahi, ala ez nahi. Hala. Holoxe, listo. Hemen txagongo zan gure, erremolatxa eta roquefort gazta entxalada. Entxala txoa. Txoa, bai, noski. Hala ba, zigor. Ja, krema aldosun baztertu da. Ez, itxatzen da danera. Ego, hor dago. Una. Oso goxua. Errekula mingotza eta kombinazioa oso ondo dago, Bai. Interesgarria. Benetan ona, probau zu etxian. Eta, bueno, gaurko eguneko menua ona daukau. Bixar? Eta bihar? Betiko errezetak? Ez, betikoa ez, baina txorienen inoiz ekarriz dugun osagai bat ekarriko du. Bai? Bai, sorpresa. Hala ba, biadarte?